Hiri proba gustuko aldituzue, aldeko jendea bada, baina kontrako ere ugari. Errenteriako festa batzordeak aurtengo Madalenetako egitarauan idirimarik ez sartzea erabaki du. Joseba Olagarai askekintza elkarteko kideekin izan da. Euskal Herriko jaietan agitz ohikoa izaten da han hemen idi probak izatea, baina zuek Errenteren eta aurtengo Madalenetan ez duzue halakorik izanen. Horrela da, bai. 2014ko udaran hasi genuen kanpaina bat festa fosfato animalek askatu izanekoa. Kanpaina horren bidez saiatu ginen jendartea kontzientziatzea, animaliak ez ditugula erabili behar festetarako eta dibertitzeko, eta konturatu ginen oso garrantzitsua zela ere bai beste batetako parte hartze izatea. Hau da, udalekin hitz egitea eta berei proposatzea, animalien erabilpenik gabeko festa bat festa eredu bat proposatzea. Lortu duzu, eh? Hori da, lortu genuen. Proposatu genuen, aurrera eraman zen, eta festa komisio batean hitz egin zen hau dena, eta erabek izan idide maherik etxela gau gaurte. Idi proben polemika aspaldiko kontua da, eta zenbat buru, hainbat aburu izaten da. Errenteriako bizilaguren artean ere denetariko iritzea daude, nahiz eta gehientxoenak ados diren udalak hartutako erabakiarekin. Nei ondo eritzen zaitkentzia. Bai. Zeba. Ze netzako maltrato bat da, animaliei, eta sufrimendua den gauza bati, pues ez diot gauza honik ikusten. Nei ondo etzei tiru itxeko egitia, eh? Tratatzen justen bezala tratatzia. Sufritzen zuzuk ere, musiz. Bai. Nik baserrikoa naiz eta orduan hasien nago la tratatzea izu errezko pena ematen dit. Hore ba, lebatetik gaizki, ze azkenen herriko tradizio balima eta euskal jaietan da herrikirolak egiteko beharrezko balima dira, ba, bueno, kentzea ez zait oso iritzen, baina bueno, azkenen animalin maltratu da baita ere, así que nego zen auke mantentzia. Ez dit importa kendu izanak. No sufritzen dute lo animalia garbi dago, baina ez dakit nola hori zenbat sufritzen duten, berez sufritzea gaizki dago eta orduan nere ustez debekatu behar zuela, baina Zadoz, eta dortan erabaki duen ekin hemen gudelak. Pozo, izan dike bai ez, bai. Ba, ez oso, no, ni pentsatzen dut egon behar zirela, zen herriko probak dira eta izan behar dira. Tradizioa ustea gustatzen zaizu. Bai, bai, hobe izatea tradizioa eta, bueno. Askakintzakoek diotenez, helburua da, jaietan animaliek sufritzen duten ekintza guztiak kentzea. Momentuz, idiprobak ez egitea lortu dute. Urrengoa, sokamuturrak entzea izanen da. Hori da, sokamuturrak azkenean, variante esan dute, azkenean goza berdina da. Animali bat erabiltzen ari gara, bere ubornotaren kontra, eta azkenean espezie ezberdin bateko delako. Osa, izango baliz gizakar ez da nukera biliko. Orduan, guk eskatzen duguna da, ba, sokamuturrak entzea, beraien eskubideak urratzen ditugulako, eta gainera, festa bat ospatzeko ez dugulako inola ere behar.